taldeak dituen ardatz estrategikoen barruan kokatzen da, eta ardatzeri elkartasunak sustatzen du. Herritarrek dituzten kezkak eta beharrak asetze aldera, kasu honetan udalerriko familia ugariei laguntzeko asmotan. Sendiek gizartearen kohesioan eta aurrerapenean duten balioaren jakitun, Getxoko udalak hainbat neurri publiko abiarazi ditu familien kide kultura, gizarte ekonomia, kirol eta aisialdiko udal jardueretan parte hartzea bultzatzeko helburuarekin. Eta baita beren gaitasun ekonomikoan laguntzeko ere. Diru laguntza horiek oso garrantzitsuak dira batez ere bizi dugun une ekonomiko latza kontuan hartu. Diru laguntza horien artean, familia ugarientzako laguntzen deialdia dago, hainbat erakunde autonomoen, Getxo Kirolak, musika eskola, hobariak eta beste zerbitzu batzuen murrizketak, esate baterako ludotekarena, udal euskaltegiarena eta kulturetxeak antolatutako tailerrena. Familia ugariagatik laguntza ekonomiko bakarra emango da, eta bere zenbatekoa 3 faktorek erabakiko dute. Familia ugaria 2010 urteko otsailaren 16an jasota dagoen kategoriak, eta familia erroldatuta dagoen ohiko etxebizitzaren katastroaren balioa. Baldintzak betetzen dituzten eskariek 90.000 euro gaindituko balute, diru laguntzak proportzionalki banatuko lirateke. Eta aurtengo berritasuna izango da, aurten familiek aurrekoetan baino diru kopuru bikoitza jasotzea izango da.